Manjaimen jokatzen ari den lur gaineko munduko sokatira txapelketan kluben arteko lehiaren azken eguna izan dute gaur. Oso modu honean bukatu dute Euskal Ordezkariek gaurko eguna gainera. Iñigo Lasa. Amaitu da kluben arteko munduko txapelketa eta nola gainera Goierrik urra lortu du 23 urtepeko 560 mistoan erandiotarrak finalerdia eta finala galtzen hasi dira, baina lehiak irauli eta azkenean munduko txapeldun izatea lortu dute Ingalaterrako 23 urtepeko taldea mendean hartu ostean. Bestalde gizonezkoen 640an, Goierri eta Mutriku izan ditugu lehian, baina euren ibilbidea multzokako fasean amaitu da. Taldeetan beraz, zilarrezko 3 domina eta urrezko 2. Bihartik aurrera Euskal selekzioaren txanda izango da. Pospilo bat, oso pozik nago eta kristalako arrotasune. Urte oso baten zeharrin dugun landuzti, lau egunetan igartze gogorra da, baina lortu dugu. Oso pozik, eta oso arro. Nigatik eta talde osoagatik. Horixe, empate gaudean horrebisak irabaziz gero asko zeu beto. Baina, pozik, alergin honen deu da ondo. Guzture tiretu dugu, azkenien 511 kilo eukin duguz, gerra emon dugu, irugarren lotu gare, gitxu, petxetan, irugarren lotu gare zela, da ondo tiretu dugu, da horreaz lotzen gare azkenien.